Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri maiatzaren 29ko saiora. Gaurkoan kolaborazio bat izango dugu, eskainiko dizuegu aspaldi ikusten dugun kolaboratzaile batekin gainera. Nafarroako Eskola Kontseilutik Aitor Etxarte berezibar izango da gure artean eta liburu bati buruz edo liburu baten gainean arituko gara. Nafarroako Eskolaren Historia Ilustratua izenburua daramana eta pasarte oso interesgarriak elkarbanatzen dituenak Nafarroako eskolari buruz gehiago jakiteko historiako tarte zehatz baten gainean gero ezagutuko dugu zein ondare inmaterial garrantzitsua suposatuko duena liburu honek. Orduan, hori bigarren zatian izango da, programaren bigarren zatian, elkarrizketen tartean, kasu honetan kolaborazioa, eta horrekin amaituko dugu gaurko saioa. Aurretik badakizue, albisteak, egunkarietako azarak eta gainontzeko edukiak, has gaitezen. Zer gertatu zen gaur bezalako maiatzaren 29 batetan? Goazen gaurko efemerideekin. 1275. urtean Dante Alighieri prosalaria, jainkotiar komedia, La Divina Komedia, idatzi egin zuenak, Italian jaio egin zen. 1977an bestalde Iruñean, Iñaki Otxoa de Olza mendizalea jaio zen. Goazen gaurko titularrak ezagutzera. Eskuina agintera ez heltzeko ahalegin guztia egingo duela esan du Asironek. Ekainaren 17an bukatuko da irabazi asmorik gabeko entitateen diru laguntzak eskatzeko epea. Ostegunean kantu eta hitza zikloan Roland Garcesek bere azken lana aurkeztuko du. Udaberria dasta ezazu programarekin eritasun ezezagunetarako 750 euro bildu ziren pintxoak salduz. Nafarroako Gobernuak Nafarroako Ijituen Elkartearekin hitzarmena sinatu du bere inklusio jardueren programa garatzeko. Aquila Life, Europako proiektuaren barne, 6 boneriarranu aske utzi dira kasean. Eta bukatzeko, Bidasoako lehen izokina babestu da, Montoya putzuan arrantzatu zen igandean. Goazen Iruñ herriko agenda ikustera. Gaur Burlatako Kulturetxean Eskolara Bideak izenburua daraman erakusketa ikusgai. Sarrera libre. Bihar arratsaldeko 7etan Katakraken, Baiona eta Iruña 2. Oraiko literaturaren bizipenak eta bizipozak izenburua daraman mintzaldia. Sarrera libre. Bihar arratsaldeko 7:30etan Hiru Errege hotelean, kontzertua jazz musika emanaldia Jazz Music Experience zikloaren baitan. Sarrera libre. Bihar arratsaldeko 8:30etan Erraldoien txokoan, kantu eta hitza zikloaren baitan beste saio bat. Roland Garcesen eskutik izango da, Roland and Luke abestiak. Sarrera libre, baina lekua mugatua denez, gonbidapena beharrezkoa da. Horretarako arratsaldeko 7:30etatik aurrera, han bertan Erraldoien txokoan dohainik eskuratu ahalko da. Ostiralean arratsaldeko 8:30etan Berriozargo entzunaretoan Ametsen Erreka antzezlana taularatuko da. Sarrerak 2 euro balio du. Larunbatean arratsaldeko 6etan Iruñeko planetarioan haurrentzako proiekzioa El sueño de volar filma proiektatuko da eta sarrera 7 eurokoa da. Igandean goizeko 11:30etan Iruñeko zitadelaren arma aretoan arte eta abstrakzio tailerra burutuko da, sarrera libre. Larunbatean ere, ordu erdi lehenago, goizeko 11etan, Azular Kultur Elkartean Burlatan, Azular Elkarteko aste kulturalaren baitan, Zikiroaren eguna ospatuko da.
Goizean goiz laino batzuk agertuko dira zeruan, arratsaldean eguzkia jaun eta jabe, ipar haizea arratsaldean bizi. Temperatura maximak nahiko igoko dira. Hortzegun goizean lanbroa eta lainoa nagusi, eguzkitsu egongo da ondoren. Ipar haizea nagusi batez ere arratsalde partean. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Maximoak nabarmen edo asko igoko dira. Ea zen olako azalak dituzten gaurko egunkariek. Lehendabizi Diario de Navarrara joko dugu. Titular nagusiak hau dio. EAJak Sánchezi zuzendutako botoa Nafarroan geroa bairekin ituna egitearen inguruan baldintzatzen du. Azaleko argazkiak bi uso erakusten ditu Gazteluen parantzako terraza baten mahai baten gainean. Izenburu hau dago azpian. Usoek Gaztelu plazako terrazak inbaditzen dituzte. Diario de Notiziaseko lerroburu nagusian hau jarri dute. PSOEren itunak estatuan txibiteren estrategian gurutzatzen dira. Argazkian Asiron ageri da eta bere esaldi bat ipini dute titularrean. Joseba Asiron 2 puntu. Baliabide guztiak erabiliko ditut nire hirian eskuineko gobernu bat eratzea ekiditzeko. Gara egunkariko titular nagusian, Asironek ahal duen guztia egingo du inboluzioaren kontra Iruñean. Azaleko argazkiak Osakidetza kasuari egiten dio erreferentzia. Alboan izenburu hau dago, Osakidetzako lan eskaintza publikoaren salatzaileak epaitegian aurkezten dira. Hedabide Euskaldunen txanda da orain, Berria egunkaria ikusiko dugu lehendabizi. Goian iskin batean Euskal Herria atalean, eukaliptoak mendebaldean eta kriptomeriak ekialdean pinuak utzitako lekuak ordezkatzeko. Horren azpian titular nagusi hau jarri dute. Estrasburgok atzera bota du euskal preso baten gerturatze eskabidea. Pixka bat beherago eta gorriz nabarmenduta, arian atalaren baitan, hau irakurri daiteke. Asironek PSN ez du hartu du Iruñeko udala Navarra Sumaren eskuetan utz ez dezan. Hauteskundeen harira ondoan eta gorriz ere Egibarrentzat mahai berean daude Sánchezen inbestidura EAE eta Nafarroa. Ezkerrean mundua atalaren barne Estrasburgoko auzitegiak babestu egin du urriaren 1 osteko osoko bilkura debekatzea. Euskal Herrira bueltatuz Bizkaiko auzitegiak 13 urteko kartzela zigorra jarri die taldean andre bat bortxatu zutenei. Bekaldean bestalde kultura arloan nola berrikusi Zuloaga izenburua daraman edukia. Ondoan, kirolari dagokionez, Roglie lehertu eginda giroko 16. etapan. Karapazek aldea handitu du eta Landa 4. da. Horren azpian EH1 medikuntzan gradu amaierako lanak gaztelaniaz izenburua daraman edukia eta amaitzeko ekonomia arloan Adegik espero du urtea bukatzerako 5.500 enplegu berri sortuko direla Gipuzkoan. Komunikabide euskaldunekin jarraituz eta atal honi bukaera emateko Euskal Herri Irratiko webgunea. Lan istripuek goranzko joeran segitzen dute 2012 urtetik, dio lehendabiziko berriak. Ondoan, eskuinean beste bi albiste. Nafarroako itzuliak gaur ekinen dio bere bideari, eta azpian Alzheimerrearekin gaixo dagoen emakume baten bilaz dabiltza astelehenetik. Goazen Iruñerriko albisteak ezagutzera. Lehendabizi Etxauriko berriak. Etxaurin EH Bildu alderdiak irabazi ditu maiatzaren 26ko tokiko hauteskundeak 7 zinegotzi eskuratuz. Baina hauteskundeak ez dira gai edo afera bakarra Etxaurin. Ekainaren baterako, aste honetarako, bigarren eskuko azoka antolatu edo prestatu eginda. Plazan izango da aipatutako azoka hau, eguerdiko 12tatik arratsaldeko 8 arte. Orain bertan parte hartzeko
epea, bertan parte hartzeko aukerarik ez dago, maiatzaren 20an akitu baitzen epea, baina esan bezala azoka honetaz disfrutatu daiteke batean izango delako. Eguesibarrekin joango gara orain. Maiatzaren 26ak utzitako emaitzak hurrengoak dira Eguesibarren. Navarra Suma koalizioak irabazi du hauteskunde hauek 9 zinegotzi eskuratuz. Ondoren geroa bai taldea aurkitzen da, 5 ordezkari izatetik 4 izatera pasa egin bai da. PSN 3. indarrean bihurtu da, 3 politikari lortuz, ondoren Bildu dago, Bildu beste 3 eserlekurekin, eta amaitzeko ahal dugu Podemos eta Ezkerra zinegotzi bakar batekin bi hauek, Podemos eta Ezkerra. Eguesibarrekin amaitzeko, hiritarrek bizikletak erosteko subentzioak jaso ditzazkete. Eskaerak ekainaren 30 arte aurkeztu daitezke eta oinarriak, informazio guztia eta xehetasunak udalaren webgunean daude. Galarko zendeara pasako gara orain. Galarko zendean AICG alderdia, hau da Galarko zendeako talde independentea, bilakatu da maiatzaren 26ko tokiko hauteskundeen garaile. Pasatako igandeak utzitako emaitza hoien, hauteskunde hoien irabazle. 6 ordezkari eskuratu ditu aurreko hauteskundeetan bezalaxe. Bildu eta Navarra Sumaren gainetik jarri da, beraz, hauek 3 eta 2 eserleku lortu bai dituzte. Ezkabarteren txanda. EAB izan da Ezkabarten babes gehien lortutako taldea 5 zinegotzi eskuratuz. Pasatako tokiko hauteskundeei buruz ari gara. Ondoren Bildu aurkitu daiteke 3 ordezkariekin eta 3. postuan 4 eserleku batekin. Goazen magazinaren 2. zatiarekin, sarreran aurrera dugun moduan, Aitor Etxarte Berezibar izango dugu Eskola Kontseilutik. Gaurkoan kolaborazio bat daukagu eta aspaldi ikusten ez dugun kolaboratzaile batekin. Aitor Etxarte Berezibar Eskola Kontseilutik etorri da eta Nafarroako eskolaren historia ilustratua liburua aurkeztu egingo digu. Iraganera begiratzen dio liburu honek, baina ere etorkizunera begiratzen dion beste proiektu baten gainean arituko gara, baina hori amaierarako utziko dugu, ez? Aitor, arratsaldeon. Arratsaldeon, baita zuri ere. Zer modu zaude? Oso ongi bikain, gainera liburu berri bat esku artean, fenomeno, oso ongi, gustora. Bai, ondare inmateriala hori hartzen, biltzen du hor, ikaragarria. Bai, esango nuke gainera, Nafarroko eskolaren historia, arrobi oso interesgarria izan da horren arte, hor baditugu historialari oso esanguratsuak, lan horretan aritu direnak, besteak beste Ester Giber, zalantzarik gabe, baina baitera Reyes Berruezo eta bi historiagile hauek bezala bestek landu dute 19. mendeko eskolaren egoera Nafarroan, baina orain arte ez dugu eduki tamaina hontako liburu bat, lerroburuan esaten duen bezala da historia ilustratua. Gauza guztien gainetik dira, dokumentazioen inguruko erreprodukzioak, eta horrek ematen dio halako berezitasun oso nabarmen bat liburu honi. 2 mende hartzen ditu, ez? Bai. Liburu mardul honek, ikusiko duzuenez gainera, esan behar da nenik eta behin euskaraz eta gaztelaniaz dagoela liburua, eta liburu ezin edarragoa dela. Ezin edarragoa zintzu guztietan. Eta aipatu duzun bezala hartzen du 1828tik, hau da azken korteak elkartu ziren urte hartatik, Nafarroan, Bilar Palaziren lege ospetsu ura bitarte, Lege General de Educación Gaztelaniaz deitu izan zena, 1970an. Frankismoaren bukaeran, lege horrek markatu zuen zalantzarik gabe mugarri bat. Eta horretik egileak berak ere ulertu du
hor bukatzeak zeukala logika bat liburu honetan. Bai, erregimen zaharra eta demokrazia. Bueno, demokraziaren atarian, ez da, Bai. edo esango nuke diktaduraren bukaera bitarte egin du jasoketa guztia. Eta zer aurkituko dugu? Izugarria, hemen ez dugulako erakusterik, ez da. Lehenik eta behin esan behar da, Guillermo Iriarte egileak, izugarri ezagutzen duela Nafarroako hezkuntza sistema, besteak beste urte luzez izan delako profesional oso implikatua, oso engaiatua Nafarroako hezkuntzarekin, lan espezifiko ezberdinak izan ditu, beti hezkuntza sare publikoan, Nafarroan, besteak beste bukaeran kreenako arduradun izan zen baita ere, eta gauza guztien gainetik, saretasun ikaragarria izan du beti balako berria jasotzeko. Zer aurkituko dugu? Guillermo antolatu du azkenean liburua 5 kapitulotan, zango nuke 4 eta 5. bat, ezta? Zer lauek, hasierako 4 dute antolaketa kronologiko bat, logikoa da bezala, hasten da 19. mendeko eskolaren hastapenekin Nafarroan, 2. batean hartzen du lehenengo atala, 20. mendeko lehenengo atala, 31 bitarte, 3. hartzen du oso esanguratsua den garaia, eta dira Republikak eta Gerra Zibila, 31-tik 39 bitarte, eta 4. hartzen du frankismoa bete-betean izango den tarte hori 39-tik 70 bitarte. Eta gero esan dut den 5. bat badagoela, berarentzat, eta nik uste dut guztiz egoki izan dela azkenean hartutako erabakia, berarentzat oso esanguratsua dira maisu eta maistrak. Pertsona konkretuak dira, eta zer esanik ez milaka izan dira Nafarroko hezkuntzan 2 mende hauetan, baina batzuen biografia txertatu dut, nik uste dut oso lagin historiko interesgarria dela, eta bukaeran agertzen dira hainbat maisu maistren biografiak. Bai, eta nolako irakasketak, zer nolako metodologia zegoenez, nolakoak ziren harremanak irakasle eta maisu maistren eta ikasleen artean, ez? Bai, liburua harrigarria da, egia esan da, 500 horri alde piloa ditu, eta eskuartean hartzen duenak, ikusiko du hor baduela zer irakurtzerik, zer aztertzerik, zer ikusterik, eta aipatzen dituzun gaiak eta askorentzat ezustekoak diren beste asko eta asko agerian daude liburuan. Orduan, zer esanik ez, hori aipatzen dira legeak, kapitulo bakoitzean, lehenengo 4 kapitulo horietan testuinguru historikoa ematen du baita ere, nik uste horrek laguntza ematen dio irakurleari pixka bere kontestuan jartzeko kapitulo horri dagokion guztia, baina guztietan, zer esanik ez, aipatzen dituzun gaiak noski agertzen dira, ze harremanak dauden, ze metodologiak erabiltzen diren, ze funtzionalidade dauden eskolak, eta luze bat, ezta. Eta gehien bat agerian jartzen zaigu, dagoeneko ez dagoen gizarte bat, zen hau da oso azpimarragarria, ezta. Liburua hasten denez 19. mendetik, esan behar da, eskolak Nafarroan hasten dira kortetan, halako toki, udalek uzten zituzten bazterre eta txoko horietan, oso baldintza material pedagarrietan, eta egia esan behar da baita ere, baldintzaileak zirela baita ere, gizarteko oso gehiengo altu batek zituen eguneroko zera baldintzak, ez da horretan bat ere harrigarri ikustea, argazkien bidez adibidez, ze materialak erabiltzen zituzten, edo ze gelak zituzten, gela zerbait esatekotan, edo ze eskolak, edo ze baliabide material eskasekin aritzen ziren, garai hartan oso gutxi konsideratuak, oso gutxi ordainduak, oso egoeran askotan miserablean bizi ziren maisu eta maistrak, ezta. Hartotik ona, asko dago liburuan esplikatzen duela hori, nola pasatu gara kortetatik, gaur eguneko egoeretara, ezta, zentzu guztietan. Bai, epe historiko ezberdinak eta Nafarroaren foru izaera ere ezakite, zenolako eragina izan du horrek hezkuntza publikoan? Izan du, eta gainera oso nabarmena. Eta liburuan azpimarratzen du Guillermok, alde hortatik oinarri eta
azterketa historiografiko nekotxo egin direlako dagoeneko, asko daude egitear, eta aurkezpen egunean baitere alako solasadi interesgarri bat sortu zen ondoren, Reyes Berruezorrekin adibidez, han bertan zegoelako. Esan behar da, zentzu handi batean, Nafarroak forua eduki zuen momentutik, edo eduki duen momentutik aurrera, nolabaiteko malgutasun bat gehiago, edo malgutasun gehiago barkatu erakutsi izan duela askotan hezkuntza erabakiak hartzerakoan, eta onerako izan da kasu gehienetan. Horrek zer esan nahi du, Nafarroan adibidez, maisu maistrak sortzeko eskola, normala ditzen zen eskola, bigarrena izango da estatuan, Madrilen sortuko da lehena, eta bigarrena izango da Nafarroan, eta zentzu askotan, esan dut oso lurralde txikia gurea izan den bezala, aintzindaritza izan du, ezta? Hasierako, egoera oso prekario hartatik lehenengo berrikuntzak ere etorriko dira Nafarroko diputaziotik, ezta? Eta oso atzera eginda ere, bidali izango ditu baitere, hemengo Nafarroko irakasle maisu maistra ziren batzuk, adibidez Inglaterrara, Lancasterrera, ikasteko garai hartan oso modan zegoen Lancaster metodoa, ezta? Eta honek bere txikitasunean erakusten digu, gure alde, zalantzarik gabe, izan ditugula foruak, eta hor malgutasun bat, hainbat erabaki hartzeko, esaten dudan bezala, ez beti, baina kasu askotan gure onerako. Zen hemen neurri berriak hartu izan dira, neurri zehatz asko, azteak eta kantinen inguruan, edo eta kanpaldiak egiterakoan, koloniak egiterakoan, alor askotan bai. Bai, metodologia berriro ere agertu egin da, eta hor ere balioak eta zenolako iturak zuden, ez dakito, himnoak eta horrelakoak ere agertuko dira, ez? Bai, hori guztia eta gehiago agertzen da, ezta? Hor ezin dugu ahaztu, beti esaten dugu, eskolaren funtzioa sortzen dela gaur egunaro modernoan, gure referentea beti izango da Frantzia. Eta Frantziako Errepublikak eratzen duen eskola publikoaren oinarria. Eskola publikoa Frantzian sortzen da iraultzan estatu aparatua bezala. Eta hori oso aztertua dago, hor dugu klasikoen artean zalantzere gabe Foucault, eta Foucaultek esaten du oso garbi eskolak, presondegiak, psikiatrikoak, familiak, horiek guztiek dutela zeregin oso garbia estatu berriarentzat, eta da hiritar molde berri horretara egokitu jendartea. Eta horren funtzio horiek oso garbiak izango dira, erakunde diferente guzti horientzako. Eskolaren kasuan, zer esanik ez, hemen beti esan da, aintzinako eskolak 4 helburu zituela. Irakurtzen irakatsi, idazten irakatsi, gutxiago, zen hori da beste eztabaida bat, baina ezen hain garrantzitsua idazten ikastearena. Hirugarrena noski gutxieneko kalkuluak egiten ikasi, gogenuke oinarrizko matematika batzuk, eguneroko bizitzan ezinbestekoak izan zitezkenak, eta gero gure kasuan, zalantzarik gabe, errezoa eta Eliza Katolikoarekin ziren balore guzti horien lanketa. Hori gure kasuan, ez Frantzaren kasuan, oso nabaria da, hemen beti erlijioak izan du piso handia. Orduan, 4 helburu horien artean, bizi izan da eskola, esango nuke oso orain dela urte gutxi bitarte, esan dute gauzak aldatu dira, baina helburu nagusienak, hiritarrak bihurtzea halako molde baten barruan, eta oso garbi izanez, gizonezkoak ala eta emakumezkoak beste erara, hau da, segregazio nabarmenean, baina horiek izan dira zutabe nagusienak, eskolarentzako. Sariak eta zigorretan ere hor ikusi aldaiteke, ez? Zenolako gizartea zen? Bai, eta gainera dokumentazio oso polita dago, liburuan, ikusleak hor badu aukera behin eta berriro, adibidez horren berri edukitzeko, ezta? Sanzio sistema bada, eskola, familia bezala, eta lehen izan dugun bezala, kartzela edo fabrika bezala, lantegi bat bezala, eta horren bietakoak daude, sariak eta zigorrak, eta horrek beti arautzen du egunerokoa, ezta? Hau da, baloren transmisio horiek, baloren noski hegemonikoak diren horien transmisioan beti oso markatua dago, zer indartu, nola baztertu, eta etengabe agertuko dira orduan horrelako
berriak liburuan bertan ikusiko duzuen bezala. Claro, gaur egun duten dimensio harrigarri batekin, ezta? Ze garai hartan zigor fisikoak lehen mailan ziren, bereziki gizonezkoen eskolan, bai, ezein beste emakumezkoen eskolan, bestelako zigor sofistikatuagoak edo izan zitezkeden emakumezkoenak, baina beti egon dira hor, oso garrantzitsuak izan dira. Eta garbi dago bat egiten zuela baitere gizartearekin zen bakarrik eskola kontua, familiaren kontestuan ere bai zigorrak eta sariak erabiltzen ziren, eta oro har, bai, sistema horrek eraginkortasun handia izan du, zuzen ere oso iraunkorra izan delako, ez da, denbora. Era zenolako jolasak ere pentsatzen dutez? Bai, baina gutxi, zen askotan gertatzen da, ez dakit, atzera egiten dugunean, diotze, adin batetik gorago, askotan nahazten dugu eskola eta haurtzaroa. Eta, ez dakit, gordetzen dugu eskolaren, esango genuke, kapitulo horretan edo atal horretan haurtzaroari dagokiona. Eta askotan, egia da oso lotuak daudela bat eta bestea, zer esanik ez dago, baina normalean jokuak ez daude eskolan. Eskola ez da sortzen, eta are gutxiago garai horietan jolasteko. Esan nahi dute kontrako esango genuke. Eskola jartzen da... Seriotasuna... Hori da, seriotasunaren, marka izango du beti, eta ematen du jolasa beti dela denbora pasa, alferrikako jarduera, ekidin behar den zerbait, eta gehien jota, halako ordu libre horietan egin daiteken zerbait. Ez dakit, jostaldi orduan, edo lehenago, edo ondoren, baina sekulan ez barruan, ez da. Hori oso garbi dago, noiz aldatzen da joera hori, ikusiko dugu baitere, aipamenak badirelako Errepublika garaian, bereziki, hor, Europatik datozen, hainbat korronte berri ere, oso ahul baina sartuko dira ere Nafarroan, eta hor bai, esango nuke irakasle, berritzaileagoak diren horiek, ulertuko dutela, jolasa jokuak ere baduela toki eskolan, baina denorak egun bezala Errepublikaren garaiko eskolako oso iraupen eskasa izango du eta oso bukaera traumatikoa jakina. Zeintzuk dira liburu honen helburuak? Oso galdera hona da. Hitzaurrean, buelta handiak eman nizkion zer jarri eta zer ez jarri, eta hitzaurrean aipatzen dut hau liburu museoa dela. Edo liburu kutxa, edo liburu, ez dakit nik, biltegi. Halako zerbait ez da. Badira liburuak, historiografikoki, esango genuke, diskurso bat garatzen dutenak, hasieratik bukaera bitarte, eta exigitzen dute baitere halako irakortaldi bat, hasi eta bukatu. Hau ez da kasua. Honek zerikusirik gehiago du, ez dakit, kasoi nahasi batekin, ez da? Hala ireki eta batean hor topatzen duzuela denetarik. Argazkiak, eskutitzak, oroigarriak, zer dakit nik, bai? Orduan, asko du hortatik liburuak. Horrek zer esan nahi du? Zaharrontzat adibidez, liburua izango dela nostalgiarako bidea. Eta esateko eta gogoratzeko, bai, ni txikitan halako eskola ezagutu nuen, bai? Edo begira, hauek dira guk erabiltzen genituen mai berdinak, edo begira, Frankoren irudian atzean ikusten den hori, gero horretan guk geuk ere pairatu genuen, ez da, gure eskolan, eta hainbat eta hainbat. Eta erreflexioiek interesgarriak dira, bereziki beste belaunaldietako lagunekin partekatzen badugu, nik uste hori interesgarria dela. Baina baita ere baditu beste irakurketa batzu, ze gazteagoa den jendeak ez du eskola hori ezagutu. Eta, zaharrontzat, loturak eta lotura pertsonalak dituzten hainbat eta hainbat elementu ez dira sortuko gazteagoa den jendearengan, eta askotan gazteentzako elementu asko, agertzen diren asko izango dira, guztiz ulertezinak. Besterik gabe, ez duelako kontestu hori eta ez duelako bizi. Honek esan nahi du, batzuentzat nostalgiarako ariketa interesgarri izan daitekela, baina beste askorentzat aurkikuntza bidea. Eta beti esaten da, ez da? Belaunaldi bakoitzak idatzi behar duela bere historia, eta zer esanik ez dago, esan nahi dute, belaunaldi gazteek ere idatzi behar dute bere historia, eta bere hezkuntzaren historia. Ze gaur eguneko ikuspuntutik edozein eskolako paisaiak,
bestelako itxura bat du, baina agian aruntzago joan da, aurkituko ditugu, uste dituguna baino lotura gehiago. Agian asko aldatu da paisaia, agian jaz dago Frankoren irudia, gure atzekaldean, edo ez ditugu partegatzen pupitreak aldemenekoarekin, ez dakit tapa altxatu eta tinta eta alako tresnak aurkitzeko, borragoma eta rekatzea eta beste, baina agian aurkituko ditugu irakasle eta ikasleen arteko oso harreman tradizionalak oraingoz gure artean, adibidez, oso harreman autoritarioak, edo oso harreman desorekatuak, edo aurkituko dugu ikasleen artean, naiz eta orain, kasu iaia guztietan, gizonezkoak eta emakumezkoak partekatu espazio berdinak hezkuntza sisteman, agian konturatuko gara, hor ere, genero markak hor daudela eta oso indartxo direla. Honekin esan nahi dut, Paul Valerik esaten zuen askotan berrikuntzaren aurrean leloen modura jokatzen dugula. Dena iruditzen zaigu zoragarri berria delako besterik gabe, eta aruntzago jo behar dugu, ezta? Horretik esaten dut, itxuraren atzean, horre askok eta askok, hausnarketa eraman dezaketela oso puntu gatazkatxo eta interesgarrietara. Ikusteko egia da, kortetatik atera gara, zalantzarik ez dago hori, ez dago zalantzarik. Atera gara, ez dakit eskola disiplinario hartatik, eta gainera zigor fisiko eta krudelak jartzen zituen eskola hartatik, hor ez dago zalantzarik. Eta, baina badira baita ere hor, hausnartzeko hainbat eta hainbat elementu, ez da? Gunbite bada oso interesgarri horretarako nik uste. Eta esan duzu, biografiak, eskutitzak, elementu asko osatzen dutela lan hau, eta nolako prestakuntza izan da? Liburu hau da, tokatu zet editatzea liburu askotxo, eta hau bereziki komplexu izan da. Ze zorionez egile bakarra du, horrek beti gazten du lana, zalantzarik ez, baina egilea Guillermok material kantidade izugarria du. Zorionez berak guregana jo zuenean, eskola konseilura jo zuenean, oparitu zigun liburua, hau esan behar da baitere, gauza guztien gainetik, bere joera izan da erabat, zoragarria, berak egindako lan guztia, musutruk oparitu digun Nafartar eta gure lagun guztiei, baina lan horretan asko zegoen orrazteko, lantzeko, eta urte bat eta gehiago eman dugu Bueltaka. Garzia eta beste lagun batzuekin honi buelta eta buelta ematen. Zergatik oso material anitza dagoelako, badira adibidez argazki historiko asko, eta gainera balio berezia duten argazki horiek, hor agertzen dira herri txikietako 11 eskolen argazkiak kanpotik barrutik, eta sekulako informazio interesgarria ematen dute horiek, baina baita ere noski daude ikasleak, aurrak, neskamutilak, irakasleak eta horien argazkiak ere bai, eta hor informazio asko ematen dute horiek ez bakarrik hezkuntzarena, gara historiko batenak, ezta. Baina horrez gain, eta hori da Guillermo Iriartek zorionez egin duen ekarpenak, nik uste dut gainerako balio ematen dioena liburuari, halako ohiko argazkietaz aparte badago, zen berak ere badu bilduma partikular izugarri bat, badira tresnak, objetuak, eskolarekin lotura dutenak, eta adibidez, horietariko asko gaur egun desagertu dira, besterik gabe, eta zorionez liburu honek ekartzen dizkigu berriro guregan, ezta. Zen hor, harrigarriak diren eskola material asko, batean guregan etortzen dira, eta askotan ezagutzen ez genituen material asko baita ere. Horregatik ez zuzen ere ditu, horren beste ikuspuntu posible, ezta, liburu honek. Bai, lehen aipatu duzu, baliabideak eskasak zirela, gero ere arbela motak, estufak, denetarik, ez? Bai. Garbi gainera pasatu gara hartatik, eta batzuetan argazki batzuk ikusita, ez dakit, jolas asko daitezke liburuarekin, ez da? Adibidez, argazki oina estali eta esan, noizko da argazki hau. Eta nik nire harridurarako, adibidez, ariketa hori eginda, askotan ez dut asmatu. Horai buruan dut, bada, berdin zegoen nongo ez da,
Nafarroko herri baten eskolaren barruko argazki bat, gela hutsik, eta nik esaten nuen, hau izango da, 1910, kentzen dut, 1956. Eta esaten duzu, ara, esan nahi dute, orain dela 60 urte, horrek zer esan nahi du, askotan ez garela konturatzen, ze punturaino, aintzinako eskola horrek iraundu egin duen Nafarroan, orain dela oso gutxi arte. Eta atentzia ematen dugu, ze iraunkortasuna eduki duen eskola horrek, ezta? Zen gela horrek eta gela hori bera 100 urte atzera, osatzeko izango litzateke, bai? Honekin esan nahi dut, hor baditugula irakurketa posible asko, eta askotan esaten dizudan bezala, harrigarria direla. Bai, asko aldatu dira baliabideak. Bai, nabarmenki eskolan hori da gehien aldatu dena, ez dut zalantzarik. Gaur egun eraikitzen dira eskolak. Eta ez da kasualidadea, baina azalarako azkenean jarri da San Francisco ikastetxearen argazki bat, San Francisco Iruñako ikastetxearena, 1905koa da, eta iaia esango nuke orduan, pixka bat lehenago, hasten dira propio eraikitzen eskolak, zen aurretik ziren, udalak edo herriak zeuen abandonatutako etxe ura edo korta ura erabiltzen zen eskolarako. Hau izango da, Arteaga arkitektoak egingo du eskola zoragarri hau, zen San Francisco eskolak gaur egun ere atentzioa deitzen du, kanpotik agien ez beste, oso egina dugulako bere irudi, ezta, baina barrutik izugarri ederra da eskola hau. Eta izango da referentzia bat, baina 1905koa da, bai? Eta gutxi urtekoa, hortik ondoren, noski propio eraikiko dira eskolak, toki guztietan, eta hori kuriosoa da, ikastetxen tipologiak ikustea, 1905etik aurrera nolakoak izango diren ere, eraikitzen direnak, ezta? Frankismoaren garaian, frankismoaren ondoren, ez dakit, oso aldereketa interesgarria. Baina edifizioak izango dira, edifizioak eta horrek dakarren guztia, bai? Oso esanguratsuak. Beste gauza bada gero, aipatzen genuen alen, ezta? Ze hezkuntzara bideratuak, ze baliabideak erabiliz, hor beste eztabaida dago. Baliabideen erabileraren aldaketaren froga bikaina, orain eskutartean daukazuen proiektu berria, ez? Bai. Adibidez, zentzu guztietan, ezta? Gaur egun proiektu berriek, benetan, esanguratxo direnak, kuestionatzen dute espazioa bera, edifizioak bera. Edifizioa bera ez da modu berean, esango genuke baloratzen, pentsatzen da, ez dakit metodologia berriei egokitzeko bestelako antolaketak eduki behar dituela espazioak eta bestelako erabilerak. Orduan esango genuke, San Franciscoko adibide ederra hori hor dago, gaur egun orain arte eredua dena, zen gezorra badirudi ere, 100 urte pasa, eta orain arte, egin diren ikastetxe berriek jarraitu dute, esango nuke pentsamendu berdina, antolaketa berdina, pasabideak, gelak eskerrezkuin, etc. Horrelakoa. Eta gaur aldiz, hasi dira eskolak beraien egituratik hasita, komunagoak diren espazioak sortzen, komunikagarritasuna handiagoa bermatzen espazioen artean, espazio baita ere kanpoari begira, ez dakite, esango nuke, permeableagoa egiten, elementu asko aldatzen ere dira, ezta? Espazioa orain ere virtuala da, eta orain badaukazue hori, online ere aurkitu daiteke materiala lagungarri izan daitekena, ez? Zuen kasuan, bai. Hor pasatu dugu eta irudi askotan agertzen da paisai bisual hori, ezta? Lehengo hasierako eskolek ez dute ia ezer hormetan, ez dagoelako, ez da deus jartzeko, ez dakit, gaitasun ekonomikori, gero hasiko dira paisai bisual horiek betetzen, eta betetzen normalen oso elementu simbolikoekin, hor agertuko dira, erregioarekin lotura dituzten irudiak, edo eta erregimen politikoarekin, aldaketa guztiekin, zen batzutan jarri behar da, ez dakiz eren irudia, eta erregimen politiko aldatzen denean hori aldatu, eta beste,
Eta, baliabideak hasten direnean, hasiko gara horma irudiak ikusten, eduki geografikoa azaltzeko, eduki zagorputzaren ingurukoak, era diferentetakoak, ez da? Eta kurioso da, ze gaur egun, esango nuke, espazio berri, eskola berri horietara jotzen badugu, kontrako ikusiko dugu, ez da, espazio horiek ustu egiten direla, hormak nolabait ustu egiten direla, desagertzen direla ikonografia permanente horiek, hain zuzen ere gaur egun ikonografia beste bide batzuetatik etortzen zaigulako eta bereziki pantailetatik. Gaur egun sartzen bagara, eta bereziki azken urte hauetan, gela askotan ikusiko ditugu pantaila erraldoi taktil handi izugarriak, eta horiek izango dira hormetatik bereziki modu privilegiatuan aurkituko ditugun elementuak, ez da, oso grabera handiak izan ditugu. Baina gaur egun garbi dago, eskolak, zuk aipatzen duzun bezala, testuinguruarekin ez ditu bakarrik harreman zuzenak eta realak, baditu baitere digitalak eta simbolikoak eta bestelakoak, eta oso garrantzitsua dira. Bai, eta gaur aurkezpen bat egingo duzu ere? Bai, eta oso digitala gainera. Gaurko Nafarroako Eskola Kontseiluaren osoko bilkuran aurkeztuko dugu denbora luze lantzen ari garen proiektu bat. Eta gaur, bihartik aurrera izango da publikoa, beraz sartzen bazarete Nafarroako Eskola Kontseiluaren webgunean, ikusiko duzu batean, hor badagoela aukera datuak, Nafarroako hezkuntza sistemaren datuak eskaintzen ditugu, datu kontrastatuak dira, fidagarriak egunetik egunera, historikoak ematen ditugu, eta funtsean, esango nuke matrikulazioaren eta hezkuntza sistemaren datu orokorrak dira hor agertzen direnak. Hau pentsatua dago oso publiko zabalari begira. Oinarrian dagoena da, aplikazio oso gaur egun oso ikusgarria den eta indartsua den horietariko bat, eta edozein pertsona sartzen denean modu librean gure webgunean, aukera izango du filtro ezberdinak aukeratuz, berak bilatu nahi duen informazio hori jasotzeko. Denetarik, esan dute udalerrietatik sar daiteke, ikasketa motatik, ikastetxeen sarreratik, edo, mila modu izango ditu hor informazio aurkitzeko. Esan dugu bezala, bihar emango dugu lehenengo bertsioa, eta hilabete batez edukiko dugu hor testatzen, jasotzen iritziak eta kritikak eta gomendioak, eta gure asmoa da ekainaren bukaeran igoko dugula sendoa izango den tresna hau, eta nik uste dut oso ikusgarria, eta bereziki oso praktikoa izan daiteken informazio iturri bat izango dela guztiontzat. Ez arete geldirik egoten, Ez, Ferminak gitarte ongo gara tope urtero bezala, hori izango gara. Liburuari dagokionez non topatu dezakegu? Liburua digitalki dago, eta baita ere, Nafarroako Eskola Kontseiluaren webgunean sartu ezkero hor badago aukera deskargatzeko liburu osoa, bai euskaraz eta bai gaztelaniaz. Eta eroso eta errez bikain dago. Baina halako liburu batek nik uste eskatzen duela fizikoki ere edukitzea, gainera oso prezio merkean jarri da merkatuan, 25 euro, duen kalitateari begira oso prezio merkea da. Eta oso emaritsua da. Hori da. Eta edozein liburu denda nagusian aurkituko duzue, eta bestela, jakina den bezala, Navas de Tolosa kalean hor badago Nafarroko Gobernuko argitalpen zerbitzua, eta zuzen ere eros daiteke liburua. Gomendagarria guztiz, opari bat egiteko, autopari bat egiteko, askorentzat, edo baitere besteentzat, nik arratsaldea atsegin asko eman ditzakelako, buelta, horrialde erratikoetatik hasi eta hor dagoen guztia begiratzeko. Bilatuko dugu. Eskerrik asko gurekin egon izanagatik gaur ere. Zue, eta nahi zuen arte. Hurrengora arte, bai. Mila esker.
Honela amaituko dugu maiatzaren 29ko programa. Eskerrik asko Saloa Telebista aukeratu izanagatik eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.